Azken segundu agortzean, lasterketa hasi da, eta orientalaria korrika abiatzen da, irteera puntua zehazten duen balizaraino. Hemendik aurrera, mapa irakurriz eta iparrorratzaren laguntzaz, hurrenez hurren, ibilbidean markatuta dauden kontrol puntu guztietatik pasa beharko da. Bidean zehar eta une oro, orientalariak non dagoen, nora doan eta nondik joango den jakin beharko du. Korrika edo oinez, astiro da azkar, nola egin kirolariak erabaki beharko du. Ibilbideari dagokion baliza bakoitzean kontrol txartelarekin tikatuko du, bertatik pasa dela ziurtatu ahal izateko. Horrela, helburuz helburu, balizaz baliza, helmugara ahalik eta lasterren iristen saiatuko da orientalaria.
Helmuga bertan denean, azken indarrak agortuko ditu erlojuz kontrako lasterketa bizian. Behin helmugatik igaro, emaitzen txartela jasoko du kontrol puntu bakoitzera erabilitako denbora ezagutzeko, eta beste orientalariekin batera emaitzak alderatu ahal izateko.